Joseba Urkiolak Iñaki Zurimendi Barakaldoko entrenatzailearekin hitz egiteko aukera izan du eta ea zer dion Barakaldoko entrenatzaileak aurrera ez. Alaxe da bai Xabi, zuk adierazi moduan hementxe gaude, Iñaki Zurimendi Barakaldoko entrenatzailearekin. Lehen jardunaldian ere hementxe lasesarren izan ginen, baina gaurko honetan, bigarren aldi honetan denboraldi honetan etortzen garela, orain bai hitz batzuk entzeko aukera izango dugu. Bueno Iñaki, buenas tardes. ¿Qué tal, Arratsaldeon? Después de una temporada en tercera división, otra vez el Barakaldo está de vuelta en esta categoría de bronce. ¿Cómo ve al equipo el entrenador del Barakaldo? Hombre, lógicamente somos nuevos en segunda B, aunque es un club con una larga trayectoria en la categoría. Y bueno, pues una temporada ilusionante para nosotros, complicada, porque venimos de tercera, de un escalón inferior y con gente mayoría del año pasado, incluso incorporaciones de tercera, que nos va a costar, lógicamente, como sabíamos, pero bueno, dentro de lo esperado, el equipo se está haciendo difícil de vencer y le está costando un poquito remontar, ¿no? O sea, son mis sensaciones a día de hoy. 20 equipos, de ellos 12 vascos, ¿el Barakaldo podrá hacer una buena temporada? Hombre, el tema de la configuración del grupo es bonita, por los viajes lo primero, y que luego, bueno, nos conocemos mucho, es bonito, ¿no? Yo conozco a todos los entrenadores, tengo amistad con la mayoría. Siempre tiene algo más de rivalidad y además somos igualmente competitivos con los otros grupos de Galicia y nos tenemos que ahorrar los viajes, ¿no? Yo creo que en ese sentido es muy bueno. Y luego pues mucha igualdad, al final los detalles van a marcar los partidos como está siendo así en todos los partidos. Este año habéis tenido que hacer bastantes cambios y de momento parece que el equipo atrás está siendo consistente, pero adelante le falta un poco de gol. ¿Ese es un problema a corto plazo o cómo lo ve el entrenador? Bueno, todavía igual es pronto para esa valoración. Lo que sí es cierto es que nos ha costado remontar. Porque sí, el equipo ha generado oportunidades, sobre todo con marcador con 0-0, con un partido igualado. Y luego el remontar no hemos estado tan finos, ¿no? Bueno, pues yo creo que esa es un poco la categoría, nos está costando ahí y bueno, primero habrá que cimentar más el trabajo también defensivo para evitar que el contrario se adelante. Yo creo que ahí tenemos mucha área de mejora y luego arriba, bueno, ya hemos cambiado alguna cosita, algún detalle. Al principio hemos trabajado muy bien los partidos, pero nos ha faltado pegada y bueno, vamos a ver ahora, a partir de ahora, cómo mejoramos esa situación. ¿Y cuál es el objetivo de este equipo? Bueno, eso tenemos muy claro, ¿no? Tanto la directiva como nosotros. Bueno, nuestro compromiso es intentar consolidar el equipo en la categoría, que el Barakaldo en un año difícil, que bueno, con la deuda también afectando un poquito a la situación, más el momento actual, pues sane un poquito para aspirar a futuro a objetivos más ambiciosos. Pero sí es cierto que para eso hay que pues solventar la categoría y se puede ser bueno, partido a partido y ese es todo nuestro objetivo. Muchas gracias. Vale. Hauetxek izan dira ba, Iñaki Zurimendi Barakaldoko entrenatzailearen hitzak. Ikusi duzue, ez dago elkarrezketa asko egiten ohitua eta urduri xamar. Hitzak nahiko urduritasunez plazaratzen, Real Union Alaves gainditu ostean, ezin izan zuen emaitza honik eskuratu, baina Oihar horiek jatzean utzi dituzte, eta orain euren helburua Eibarri ahalik eta hobekien aurke egitea da. Barakaldo berriro ere bueltan da bigarren B mailan eta gauzak ongi etxeko fedez dira urtengo honetan. Ba ben, lasesarren dena prez, partidari hasiera emateko. Barakaldo jarriko du lehen bailoia jokuan azkar-azkar amaikakoak aipatuko ditugu etxeko taldeari dagokionez. Aitor Fernandez Atepean, Unai Medina, Ariño, Mikel eta Alberto. Zelai erdian Eneko Rubio, Garrido, Mentxaka, Periko, Pedro Izurtza eta Camino. Horixe Barakaldok zelairatu den amaikakoa eta Ibarri dagokionez. Xavier Irureta Atepean, Neko Bóveda, Ñibarro, Raúl Navas, Yuri, Errasti, Dani García, Guille Roldán, Abaroa, Arroyo eta Arrua Barrena, Puntan. Horixe da Gaizka Garitanok, gaurko prestatu duen amaikakoa hasi da partida. Lehen esaten genuen itxura oso nadu zelaiak. Joseba Urkiola ureztatzen ere ikusi dugu. Eta armaietan ere, bueno, girotxoa behintzat bai. Alaxe da bai, girotxo politia, jendea pixkanaka gerturatzen, asko ikusi ditugu Arestian, Zaragozak eta Osasunak jokatu duten partida nolabait ikuskatzen, hori hau hasi baino minutu batzuk lehenago bukatu da eta pixkanaka arratsaldeko seirak diren honetan gerturatzen, eta esan dezagu Eibartik ere Eskozia Labrabako betiko ordezkari Fidel Kartsuak etorri direla,
euren taldea animatzera. Sekulako berotzarra egiten du eguzkia benetan abuztuan egongo bagina bezala emankor dago eta espero dugu ba eguzkiak ez bezala jan edo ez bezala xurgatu ba partida hasi aurretik egoki eta nahiko emankor ureztatu duten zelaia. Momentuz utxean dira eta giro bikaina lasesarren Barakaldo Eibar partida polita ikusteko. Hala, seda, ea, zer eskintzen diguten, lehen esan dugu, zelkapenean Eibar goian dagoela laugarren postuan, bi partide irabazi ditu, bat berdindu eta bestea galdu. Lehenengoa berdindu egin zuen golik gabe Zaragozan, gero etxean Bilbao Athletici bi eta bat irabazi zion, etxetik kanpo Tuteran galdu egin zuen Tudelanoren aurka eta etxean Ipuruan joan zen astean berriz ere garaipena lortu zuen Izarraren aurka. Zazpi puntu eskuratu ditu momentuz, play-offa jokatzea helburu duen Eibarrek. Eta Barakaldoren arazoa, datuak pixka bat aztertuta joanan, ea zerretatzen den dengo erasonetan, jokozkan parro barrena, esan behar nuen. Lau partida jokatu ditu eta denak bat eta huts edo huts eta bat bukatu dira. Behin Barakaldoren alde, beste guztietan, galdu dituen hiru partidak ere bat eta huts edo huts eta bat galdu ditu, eh? Bai, beti partido justua dira, ez? Hemen ikusi genuen Alavesen aurka, ez? Alavesen aurkako partido horretan beti ondo emantzuen partidua gain lehen osatian igual etzen hain ondo egon, baina bigarren ondona zegoen momentuan ba, bigarren txartela ikusi zuen atzelariak, ezkerreko atzelariak eta orduan ipini zuen ba, partidua bere alde Alavesek, ez? Hor lan ona eginda gero. Eta gero, ba, bueno, etxeko beste partidare irabazi gol bat eginda nahiko izan zuen irabazteko horrek esan nahi du taldea lan ona egiten duela, baloirik gabe ondo monta alta antolatuta dagoela, hori garrantzitsua izaten da. Eta gero zerbait falta zaiola goian, ez? Besteak, beste taldeak ere etortzen diranean da gol bat egite bali maiote partia irabazten diote eta hori ere arazoa da. Hor, Gille Roldani egindako falta ikusi dugu, Gille Roldanek joan zen astean gola sartu zuen, hor da Gille Roldan berriro baloiarekin, Eneko Bobedari eman dio, eskuine galean Eneko Bobeda, Roldan berriro, eta esan behar nuen, gol bat Gille Roldanek eta bestea, Jitok sartu zuela, gaur ere, Jito hasieratik bintza eta Aulkian, astero gertatzen ari den zerbait da hori, arrobarena horrelari titularra, Jito Aulkian. Ba, bueno, azkenean urtea luzea izaten da, ez? Arrua barrenak, ba, igual lehenago hartu du puntua baita ere, hori ere batzuei kostatzen zaie, ba, bere momentu igonena ba hartzeat, eta ondikan egoiz da, ez? Jitore berria da, taldea etorrita berria da, taldea sautu behar du baita ere, nire usten dut arrua barrena horro ondo moldatzen den jokalari badela, eta momentuz gauzak beraien koparen aurre jarraitzen dute eta hemen beraientzako garrantzitsu askotan intziten duguna da, ez da partidu honak eta partidu guzgarri egitea, baizik partiduak irabaztea da, ez? Helburu horietako bat Eibarren helburua da baita ere play-off horietara iristea eta albali maduka ondo jokatuta hobeto, beti horre konfiantza gehiago ematen duelako, baina Alavesen hitz egiten dugunean berak garaipena behar dituela ba Eibarrek ere bai, ez? Beste talde batzuk igual beharko dituzte ba sensazio honak eta bar, poliki ba Barakaldo da beste bat, ez? Baina Eibarrek goian egoteko garaipena behar dute. Arroyo baloiarekin erdiratu egingo du Arroyo Kortxe, baloi ona da arrobarrenak atzean utzi aukera barbarentzak jaurtik eta Aitorren eskuetara lehengo jokaldi ona osoa Eibarren aldetik eta azkenean baloi atezainaren eskuetara. Jokaldi ona, eh? Eta baloi ederra utzi dio arrobarrenak, eh? Nama utzi dio hor. Olako baloiak oso gutxitan izango ditu abaroak. Hor, leku horretan. Bai. Jaurtik eta eskasa, izan da, benetan eskasa. Eibarren amaikakoan, beste jokalari berri bat ere badugu. Berria ez, baina orain dela bi aste Ipuruan izan ginenean ez zuen jokatu, iritsi berria zelako azken fitxaketa. Raul Navas, atzelaria zentrala, Eibarroren ondoan ezkerrean jokatzen ari dena. Sevillarra bea, Zelta betik iritsi da, azken orduan iritsitako jokalaria izan da. Ea ze maila ematen duen Eibarren. Eta gero zelai erdian, Dani Garzia, aurrekoan aulkitik sartzen ikusi genuen, Zumarrako mutila, gaur titular, abaroa eta errastirekin batera hor. Erne, Barakaldo erasoan, kamin hori etzaio iritsi, Arroyo katera du. Baloi azkenean Eibarrentzat, berriz ere kontrasoan antolatu dezake, du altxatu du Arroyok.
ezker bikaina du. Baloia beste aldera bialtzen saiatu da Arruabarrena Guillerroldani atzelariaren bila, honek ez dauka laguntzarik, sartu eginda alde batera eta bestera Guillerroldan, pase ardirak eta errematea. Aukera berriro erresari iristen Eibar, Arruabarrenaren errematea Aitor Fernandezek harrapatu du. Azkenean arazo guztia atoste Alberton utz bategetik, ez? Baloia kontrolatzeko aukera zeukan burua ipini eta gero besteari emateko. Lehenengo gaizki kokatuta lerroa bera buskatzen zuen, gero baloia ona etorri zaio bera bularrekin gelditu eta jokatzeko eta erabaki txarra hartu dut hortikan aurrea aukera ona berriro ere, ez? Eta zaina ondo, eta Ibarreia bigarna izan du, eh? Eta Iñaki Zurimendi majo sufritzen ari da, eh? Gaurko honetan esan digu aurrea dela bere kezka iturri nagusia, hori sustatze edo hori sendotze aldera aurrek alderako apustu irmo egin du eta jakituntzen taldeak etzuela Alabesen aurkako sendotasun edo irmotasun hori erakutsiko lehen bi jokaldiak nahiko adierazgarri izan dira. Asarre dago benetan Zurimendi entrenatzaile. Orain bere taldea erasoan eskuin aldetik mentxakak taldekide bati eman dio, utxe egin du hor. Baloia urruntzerakoan Añibarrok, baina mantxo Xabier Iruretaren eskuetara iritsi da azkenean baloia. Honek luze atera du Arruabarrena leian Mikel Mendezekin, biak lurrera joan dira. Epaiaren ustez ez da ezer gertatu. Epaia ez dugu aipatu. Ruiz Álvarez asturiarra. Hor da mentxaka. Galdu egin dute bizkaitarrek, baloia berriz ere Eibarrentza Tabaroa. Arroi hori emanai zion, Unai Medina aurreratu zaio honek atera, baina oso urruti zegoen Kamino, eta azkenean Raul Navasek Iruretari. Hor da Kamino presio egin nahian, edo behintzat horra gerturatu da. Orain Raul Navas, Juri, Arroi hori emanai zion, Mikel Mendezek berreskuratu du etxekoentzat, bizkaitarrentzat. Luze, baina zentzurik gabe, eta Eneko Bobedak atezainari. Ikusten dena da, Eibar nagusi dela momentu honetan partiduan, hobeto sartu da partiduan. Barakaldo basakien hori, Eibar etorriko zela lehenengo momentutik baloia hartu eta erasora jokatzea. Gauza bat ona egiten ari dena da atzeko lerroa, ez da atzeran sartzen, mantendu egiten du lerroriz da. Beraien jokatzen, Eibar jokatzen hasten denean, ez da poliki askoik gertatzen zaiona, ez? Ni aurrera noa. Baina horrena horrak gauza hondirik egin gabe eta beste taldea atzean sartzen ari zaite. Eta bueno, horrek erraztasun hondia emango digero, ez? Mantentzen du lerroa aldan neurrian areatik urrutiago. Eta horrek, bueno, presioa laguntzen du, ez? Momentuz, jaun da jabe Eibar. Eibarrek bi aukera izan ditu, onak. Jaurtik eta ez dira hain onak izan, baina aukera onak izan dira. Eta ikusiko du, haber, nagusitasun hori aurrera jarraitzen duen edo askotan pasatzen dena fogolean, nik bolara hon bat hartu dut, bolara horretan aprobetxatu behar dezte aprobetxatzen, da gero bestean nagusitzen hasten da. Hor ikusi dugu, Periko baloia ikutzen, hau ere azken orduan iritsitako jokalaria da, Barakaldori dagokionez. Periko, gaur titular, Pedro Sánchez, hogeita bi urte ditu, Agilasetik dator, murtziarra da bera. Erne erdirak eta horrekin, Aitor Fernandez irten da, eta Perikok banan iaz Agilasekin amabi gol sartu zituen. Bueno, zenbaki politia dira. Amabi gol, ez dakigu zen erdurako txapelketa jokatuko zego, besta arerioan alako izango zire, baina amabi gol egin behar dira, ez? Bada zerbait. Bai. Eta gaur, amaikakoan jarri du Iñaki Zurimendik Kaminorekin batera. Arraro samarra egiten da hor puntan ikustea bizenbakiarekin ezkerra aldean gainera, baina hogeita bostakin jokatzen ikustea ere, bai? Bai, baina bia hain da eskuine galeko atzelariarena, ez da? Bai, eta hogeita bosta? Hori, edo zein entzat, banan. Hogeita bostako balbi. Hor ikusita biarekin ezkerra aldean, bera atzelaria dela ematen du. Eta hori beste aldera joan behar duela. Hemen hau liga hauetan da, bueno, respetatzen da, ez? Baina hor zehar, larogeta emeretzia, irrogeta amazazpia, larogeta, bueno. Hori bai, Alberto, ezkerra galeko atzelaria hiru zenbakiarekin. Leia orain ezkerra jarrian, Dani Garzia oso indartxu sartu da. Eta falta eta txartela atera dio, Eibarko jokalariari. Beno,
Si dugu maian un jarrido en epaia. Bai, bai. Arrano, da, lehenengo jokaldian garbi ikusiko zuen baloi bila ez dela joan baizik eta... Nik uste du baloi bila joan dela, indartxu bai, beste aurreatu egintzaio egian, baina... Iritsi ere bai, baloia nola ateratzen da ikusita, nola ateratzen da, nik uste iritsi ere egin dela, gero besteak bai, ba, bere oinazpia jodeo, ba, bueno, ba, falta pitatu ezak, ba, falta pitatu, txartela ateratzen dugu, ba, zen den horri oso behian ipini dula, ikusiko dugu mantentzen du. Falta Barakaldo aterako du. Eta ez du batera ondo atera arrobarrenak urrundu bakarrik ez kontrolatu eta kontraso antolatu du. Begira, zentrala joan egintzaiola esan du Marrazainak. Eta Aitor Fernandezek ba, Laso Sarretik kanpora bota du baloia eta asmatu gainera, joan egintzaio. Hor zaizai egonda ea arrobarrenen mugimendua. Azkenean, kanpora joan zaio baloia. Kamino, Barakaldo baloiarekin, Aini Barrok eskuarekin eraman duela eskatu dute txekoek. Zalek batez ere, baina jarraitzeko dio epaileak. Eta roi orain eskubialdean, joanan, ez dakit jokaldiaren ondoro izango den, edo aldaketa benetan egin duen Gila Roldanekin. Da, ikusiko dugu, ez? Momentuz aldatuta daude, hori garbi ikusten dugu. Ez dakite falta ateratzerakoan igual defensako lanera junden arroio eta gero hain leku hartzen duen, baina ez dakit, nik uste dut eta egin du bat igual izango dela. Hor da arroio. Aizka garritan olen ikusi dugu arroio dekin dizketan, agian agindu hori emango zion. Arroiok berak aterako du Eibarren aldeko falta. Lugotik iritsi zen Eibarrera. Iazko demoraldi osoa Eibarren eman zuen eta aurten ere hemen da. Gauza raro egin duten azkenean falta ateratzeko. Arrobarrena ondo ikutu du Eneko Bobeda. Aurrera egin du baloia zapaldu. Azkenean laguntza ona Perikok. Estrategiak lan horretan arroio nahi zuena hegalekoekin jokatu, arrobarrena movimentua egiten du eta hegalekoak zeharka arrobarrenarekin jokatzeko aukera, ez? Eta atzelaria Bobeda sartzen da zuzenean barrura bigarrengo, bueno. Estrategia golana da. Komplikatua, baina azkenean jendea mobitzea da bere lekutikan, ez? Askotan hori gogoratze balin azera Real Unionek asko egiten zuen Iñaki Alonsorekin, ba faltak eta atera, baina zuzenak baino gehiago bigarrengo baloiak beti luzeagoak atera, bigarrengo baloi bat ipini, ba, jendea mobitu, ez? Bere lekutikan mobitu hasi, ez? Eta bueno, gola asko egin zuen, eh? Aini Barro, Ibarko kapitaina. Eneko Bobeda. Atzera egin beharko du, baina atzean ere ez du taldekiderik ikusten. Azkenan Aini Barro eman dio Kamino bere gainean. Kaminoren lana, ondo, baloia kanpora bota du. Txaloak beraren zat, alboko sakea Ibarrek aterako du. Gaur multzonetako beste partida bat jokatuko da jokuan da, aurre seietan hasi delako Lezaman Athletic eta Peña Sport. Ari dira une honetan beste partida guztiak, bigarren multzonetako beste partida guztiak bihar jokatuko dira. Eta Real Unionek etxean Teruelen aurka jokatuko du, Alabesek Noja izango du bisitari. Izarra eta Realaren arteko lehiare izango da bihar. Tudelano Osasuna, Zaragoza Logroñez, Racing Sestao, Gimnastika Amorebieta eta Logroñez Lleida. Den esan duzu Juanan, Eibarrek kopan ere aurrera egin duela, dagoeneko bi kanporak eta gainditu ditu. Azkena Lleidaren zelaian, utxe eta bira bat zuzion Lleidari, bere etxean. Eta hurrengoa Arroioren aurka jokatuko du. Alabesek ere aurrera egin zuen. Eta Alabesek Urakan Valentzia izango du arerio. Eta etxean Mendizorrotzan jokatuko dute Gasteiztarrek. Bakoitza bere helburua betetzen poliki. Kopa garrantzitsua da, ez? Kanporak eta upasatzea ere garrantzitsua da, gero ja upasa ezkero talde indartxuren baten aurka edo izeneko baten aurka jokatzeko aukera. Askotan hori izaten da. Ja, ber zein tokatzen gune, bueno, jarraitu, ahola tokatzen bazigu pasatzen dugu da jarraitzen dugu, ez? Baina bueno, beraiek askotan kopak bat zenolako taldeak nahi izaten dute
Arerio lehenengo mailako, baina izena daukan bat tokatzea, ba, sarrera on bajaso eta kutxan... Taldearen artean ere giroa sortzen du horrek, herrian eta bar, ez? Dena... Ez dakitzen datorrela eta... Ba, eta helburua pixka dator izaten da, ez? Eta gero poliki, bolibit, Mirandes baino iritsi zen lehen urtean, ez? Eta sekulako demoraldi egintzen. Gero lotu behar da hori egintzen, gehi, liga irabazi eta bigarren mailara igo, ez? Andortatik gano horre betetzen ari alburuak, bai Alabez eta bai Eibarrek, nik uste bete ditu. Eta partiduan ja maten du Barakaldo gian lotu duela Eibarren jokoa, eta Eibarrik gehiago kostatzen ari zaio, ba, lehenengo minituetan izan duen baloi jabetza hori, ez? Oin ja hobeto presionatzen, gauzak hobeto egiten, askotan pasatzen da zu prestatzen zu partidu hortara, eta gero ikusten zu beraiek aldaketa txiki bat egiten dutela, zu hori berriro ere antolatu behar da eta kostatzen da, ez? Baina hori ematen du. Hori ematen du. Parekatu dela partidua, eh? Lehenengo jardunaldian Alabez ere horrelaxe hasi zen, uste dut 10 minutura etzela iritsi, eh? Lehenengo 5 minutu edo holako zerbait ematen zuen Alabez gehiago zela. Baina Barakaldo buelta eman zion egoerari, berehala nagusitzen hasi zen eta lehen Juananek esan bezala azkenean 10ekin geratu zenean lortu zuen Alabezek bere gola. Eta horrela eraman zituen 3 puntuak gaur egun bigarren B mailako bigarren bultzonetako liderra den Alabezek lortutako 3 puntuak. Azkar atera du Barakaldo, Unai Medina keinu egin du, beste keinu bat eskubi zerdiratu nahi, Jurik moztu baloia kanpora alboko sakia Barakaldo katerako du. Unai Medina Athleticetik iritsitako jokalaria iaz Ruko Zigandaren taldean ikusi genuen atera du alboko sakea Mentxakarekin jokatuz. Mentxakak berriz ere Unai Medinari ondo erdiratzeko aukera paregabea, baina erdiraketa oso txarra izan da. Zuzenean kanpora ateko sakea. Zenbat kostatzen da inguru hoietara olako baloi batekin iristea eta ze errez galtzen diran baloi horiek, ez? Oin ere, bai, ez zen erreza, ez? Ba, zelaia bustita egote horre bizkatin abiadura gehiago mandio baloia ikutu duenean zelaiak, baina aproposa zeukan ez, gain nahi izan du oinaren kanpoko aldearekin enpeina gaina alde, baina kanpoko aldearekin jotzea ez da arreza izaten hori jotzea, ez? Baina aukera ona galdutu baita ere, ez aukera golekoa baizik eta baloi hon bat ipini eta hortegan aurrea berze ze pasatzen den ikusteko, eh? Hortxe joan da Eneko Rubio presio egitera, Mikel Mendez indartxu buruz. Eta zuzenean Xabi Iruretari iritsi zaio baloia lugarko atezainari. Añibarro mugitu da bere buru eskeniz, baina berehala esan dio ezetz. Ez emateko, gainean zuela Eneko Rubio, kamino ere inguruan, Periko etzen urruti, luze atera du Iruretak. Eta berriro ere aldatu dira, eh? Arroio eta Gilerrondan. Bakoitza hasierako lekuan egokitu da. Diseinua beraz, hasierakoa da Ibarrena. Bai. Baina ja ikusten da Ibarrena. Taloia ez daukala, eh? Barakaldoko nahiko errez gelditzen du Ibarrena erasoko jokoa. Baloi luze asko dator. Baloi luze asko horretan ondo kokatzea oso garrantzitsua da. Eta ondo kokatuta alima zaude benetan min gutxi egiten dizu. Garrantzitza bigarrengo baloi horiek dira, urruntzen diran baloi horiek eta dibidean gelditzen diran horiek. Eta momentu honetan Barakaldorentzako dira. Eta Ibar ez dugu zau sufritzen nahi denik, baina bai hasierako minitu da, baina askoz baloi gutxiago dauka. Erne erasoan hor da Periko, keinua egin du, jaurtik eta etzen hona lare oso ondo, oso indartxu, errasti baloi hori moztuz. Bi aldiz gainera, zutitu berriz eraman du eta azkenean baloi Ibarrentzat. Errasti... Jokalari garrantzitsua aurtengo Ibar honetan, Gaizka Garitanok konfiantza guztia eman dio. Orain arte partida guztiak jokatu ditu osorik, gainera titular izan da guztietan. Errasti atzean Bobeda, Juri eta Añibarrok ere partida guztiak titular bezala jokatu dituzte. Zelai erdian Errasti, Arroiok ere bai eta goian Arruabarrena. Beraz, 6 jokalari hauek Xabirure eta Atezainarekin batera, 7 ditu Eibarrek. Partida guztietan titular izan direnak badauka hor bai. Oinarria, ez? Argia. Bai, jain dauka, bizkarrezurra jain dauka. Taldearentzako oso garrantzitsua da Jon Errastik eta Dani Garcia, Garcia egiten duten lana, ez? Iruditzait, beraiek hor lan asko eta ona egiten dutela. Eta askatasun handia dute bere aurretik jokatzen duten lerroak. Giruko lerro bat egiten dute Gilel Roldan.
Abaroa eta Arroyorekin, eta horiek askatasuna handia dute, horien, bueno, hori beharko luke, zergatik, bi horiek atzen eukita, beste jokatu dezatela erasoan, ez? Bai. Eta hegalekoak ere bai, hegalekoak ere bai, zergatik, hauek aproposa dira hor jokatzeko lan hori egiteko. Zelai, eremu handia betetzen dute gainera. Bai. Arrobarena, ondo ikutu du oso ondo, Abaroarentzat, honek buru altxatu, ondoko marra iritsi erdirak eta hortxe, Unai Medina hegaletik iritsi da baloiari kanpora botatzeko. Alboko sakea Ibarren alde aspaldiko partez iritsi da gora Ibar. Berriro hegaletik erdirak eta ona aterea zortxe jokaldiaren errepikapena. Neko Bobedak aterako du. Guiller Roldan. Aizki Guiller Roldan. Barakaldo kurrundu du Camino. Zenba baloi hartzen duen. Bai, eta gainera horrelako jokaldietan txokera joaten denean eta indartsua da. Eta gero gainera ondo jokatu du orain. Baloia hegalera jarraitzeko dio epaia. Gero agian txartela aterako du Unai Medina. Gora iritsi da erdirak eta ez da txarra. Periko du asmatu baloia kontrolatzen. Bitartean lurrean min hartuta geratu da Eneko Rubio. Alberto Gurrutitik jaurti, Xabi Iruretak harrapatu du baloia, eta orain Xabi Iruretak ez du kanpora botako, noski? Ez du botako. Txistuak, Xabi Iruretaren zat, baina ez zuen bota behar, bai, indartako jendeak. Txartela. Eta txartela, Raúl Navasi aterako dio. Txartela. Hortxe, dagoeneko bi txartel hori, biak Eibarko jokalarien zat, lehenengo Dani Gartziak ikusi du, orain Raúl Navasek, eta... Zetulertzen, gero kanpora botatzeko eskatzen diote atezainari. Hai. Beste etxeko taldeak, etxeko jokalariak jaurtik eta eginda gero, atera jaurtita gero. Hai, betiko pasatzen. Azkenean gelditu epaia gelditzen duen joko eta puntu hor bukatzen da, ez? Eta ez dago besterik. Nik ez dakit zergatik bota behar duen, ba lurrean gelditu da, ez dakit zergatik bota behar duen kanpora. Jarraitu behar duen jokoan. Beti. Nik uste dut ez daukala zentzuri kanpora botatzeak. Ez dakizu zertan dagoen, edo mina hartu duen ez duen hartu. Osu jokoa gelditzatik egin duen. Epailak erabaki behar duen. Eta bere taldekideak jaurtitzea, atera jaurtitzea erabaki baldin badu, pentsa. Luza jokatu dorain, Barakaldok, Camino. Leian beti ondo, Camino, aurrekoan ikusi genuen, Alavesen aurka eta gaur ere, baloio hietara, nola iristen den, nola... Nola burrukatzen dituen eta gero babestu eta ondo jokatzen du, gorputza. Nola, bere lana ez da baloia datorrenean. Bere lana da baloia ateratzen da bidean di joanean, beti leku agartzen da, bultzaka txiki bat eman, bera leku una hartu beti. Askotan baloia etortzen danean orduan bultzatzen du jendeak falta. Eta berak egiten duena da beti lehenago. Hor, bidean dator da dana baloiari begira daudenean, tak, bera leku hartu beti. Laredokoa da, Camino, David Camino, Gandara, eta Nojatik iritsi da Barakaldora. Lehen, piskat partiduak, piskat gelditu ondenean, markatu, ikusi dugu gaizka, atezainarekin hitz egiten. Atezainari esaten, baloiaz jotzeko, nik usten dut, gu urruti gaude, baina biditze gestoagatik enda, bez jotzeko baloia, ez? Baloia batera eta bestea erabiltzeko, ateratzeko piskaba jokatuta. Eta arrozi guztiak inda, zergatik, azkenean, zu baloi zuzenak bintzu bale bintzu, errestu egiten diozu lana besteari, bestea hortarako prestatuta dago. Zuk alegindu bat duzu, eta arriskoak hartu behar dituzu baloia jokatzeko garaian. Zuk erakutzu behar duzu maila bat. Eta irutzen alde horretatik, hori oso. Ondo Arrobarrena, Guiller Roldan, Ariño gurutzatu da, kanpora bota du Eibarren aldeko kornerra. Oso ondo berriro Arrobarrena, baloi hori usterakoan. Buruz, zein ondo utzi dion, Roldani. Horrekin lotuta esan, Raúl Navas eta Dani Garziarekin ere aritu dela baloien bat geldi egondenean atzekaldetik joko ateratzeko eta luze ez botatzeko erregutuaz. Patxi Ferreirarekin behin eta berriz izketan ari da eta momentuz Eibar lehen zatiko nagusitza ez daukala kontuan hartuta, bestelako gorpuzkera batekin da gaizka garitano. Apegira, area txikian zenba jokalari zeleia, pake eske jonda epaia, Añibarro eta Mikel Mendez, klar indartsuak biak, zentralak. Ea ba, Arroyok, nola ateratzen duen kornerra. Itxi txia lehen zutonera, langara joan da, ezin,
Errematea egin gero Ibarko jokalariak. Atzelariak ikutu. Ba, bai, atzelariak ikutu du, langara, atzelariak jota joan da baloi hori, orain falta Barakaldoren alde. Haze aukera izan duen, haze baloi ipini duen arroio. Ai, norke arriskutxo izaten da ez. Jende asko, gainea hor, garaiak. Hortxe, zinai gabe, eta langara. Barakaldoko jokalariak, atzelariak ikututako baloia, orain arteko aukerarik argiena zalantzari gabe Eibarrentzat. Mikel Mendezek beso altxatuta falta aterako du. Duzerregin zuzen zuzenean kanpora, ateko sakea Eibarren alde. Hogeta 6 minutu terdi, Lasesarren, Barakaldoko utx, Eibarreko utx. Lezaman ere partida jokatzen ari dira. Atletik eta Peña Espor, Joseba. Han ere ez da golik, Han ere ez da golik. Une hauetan Kuko Zigandaren taldea eta Sergio Matriainen taldea utxean dira. Eta esan dezagun sailkapenari begira ere partida nahikoa garrantzitsua dela. Izan ere Bilbao Atletikek 9 puntu dauzka. Oker ez pagaude eta 7 ditu Peña Esportek. Orain bi denboraldi baino hobekiago hasi da Tafallako taldea. Hor da errasti, baloi osona eramandu Eibartarrak. Tafallako taldea hemen ikusi genuen irabazten. Hala da bai. Azken atxean, buelta eman zion. Neko Bobedak erdiratu egin du. Juri Bertxitxe Eskubiz, ipini du baloia Alberto Korrundu buruz. Inibarrok zuzenean kanpora. Eta sailkapenean Alabesek 12 puntu partida guztiak irabazita, bigarren Atletik 9 punturekin, gero taldetxo bat, 7 punturekin, Lleida, Eibar, Peñaspor, Tudelano, Sanse eta Logroñez. Beraz, 6 talde daude berdinduta 7 punturekin. Honatzetik 6 ditu Gimnastika, Nojak, Amorebietak, Razinek eta Real Unionek 5, Zaragozak eta Teruelek 4, Barakaldo eta Logroñez 3 punturekin azken 3 postuetan Sestaok 2 puntu ditu eta Izarrak eta Osasunak bana puntu kostatzen ari zaie Naparrei. Lehen mailako taldeari bezala puntuak eskuratzea. Bentsa dute denboraldi eta xoare aldean. Ba, eta Mendilibarren taldeak esan behar bukatu da, 3-1, ala, Joseba, uste dut. Ala da bai, 3-1. Lehen mailako partida, Romaredan, atxaldeko 4 jokatu dena. Zaragozaren aurka, Zaragoza gainera, oin arte, zitu asko erakutsi, aurtengo demoraldian. Es. Ba, 3-1 irabazi dio Mendilibarren Osasunari, puntu bakarra dauka, joan zen astean, Mallorcaren aurka eskuratu zuena. Demoraldi hasiera, gogorra. Erne, aukera Barakaldorentza jaurtik eta kanpora gutxigatik. Erdiratzeko aukera ere bazuen jaurtik eta zuzena egin dueneko Rubio. Uste dut denok espero benduela erdirak eta. Eta Zutoño ondotik kanpora gutxigatik. Hortxe, Xabi Irureta hortxe zegoen, Bai, hor ematen zuen bidean zijoala. Area iritsi baino lehenago. Barrura paso bat ingo zuela izurtza sartzen ari zelako bakarrik pasillo horretan, ez? Baina, bueno, berak, behin area barruan iritsi denean, ba, jaurti egin duet, jaurtik eta ona izan da, eta indartzoa gainera, baina zeo ondo berri hori kamino eman dio baloia, ez? Lehen arroa barrenak egin duen jokaldia abaroakin, ba, berdina urrutiago, baina berdina izan da, ez? Oso ondo ikusi du, eta bizkarre zeo ondo jokatu duen, Falta berriro etxekoen alde. Orantxe bete da ordu erdia Lasesarren. Mentxakak. Aterako du. Eneko Rubio ere hortxe da baloiaren ondoan. Baina Mentxaka izango da baloia jokuan jarriko duen. Atera du falta errastik urrundu buruz. Neko Rubio, Arroyo lurrera, ez aldago faltarik, zetz dio epaileak Raúl Navasek urrundu du, Abaroa, Mentxaka eta Juri, kamino ez da iritsiko, ateko sakia Eibarren alde.
Aia Ibarreke zelai erditik aurrera baloia kontrolatuta oso gutxitan iristen da, ez? Nezita aukera honena bera izaten ari da. Zergatik izan ditu hiru aukera, bat kornerrean argiat atzelaria langara gota, Barakaldo atzelari batek bere atean langara gota duena, baina Abaroan jaurtik eta oso nahi izan da, oso txarra izan da, baina aukera oso nahi izan da. Gero beste aukera bat izan dute barroaren jaurtik eta batean, eta hortikan aurrera ja, poliki-poliki jokoare gelditu eginda, gelditu gutxienez ezin du Barakaldoren presiorik gelditu, eta Barakaldo bere aldera karri du jokoa, ez? Berak nahi du jokora batez ere. Irureta. Arrobarrenak buruz ikutu du hor da arroio, Mendezek urrundu. Dani Garzia, berriro Zumarrakoa. Unai Medina berreskuratu du. Bizkaitarrek dute baloia ondo atera dute gainera. Hor da Mentxaka, Eibarren zelaian dagoeneko. Hegalean, abiadura erabili nahi du. Osondo kendu dio Errasti, Errasti izan da? Bai, bai. Begira nuntzegoen Errasti nola betetzen dituen utxune guztiak, eh? Izan dugu lehen pixka bat horregatik komentatu gu, ba, Jurik eta gora egiten dutenean, bai Dani Garziak eta bai berak Dani Garziak galdu du baloi hori, eh? Juri aurrera zijoala berak gizki jo duta. Zulo antzegon eta bai. Antzan Errasti. Jon Errastik ondo bete. Eneko bobeda kontrolatu du, baina azkenean Perikok eramandu baloia. Aulkian bitartean hortxe ikusi ditugu, Gaizka Garitano eta Gatxi Ferreira. Bere laguntzailea, bigarrena, Bóveda. Ariño, Mikel Méndez, atzera, Aitor Fernández. Atezainak berriz ere, Ariño hori eman dio, honek. Ez du ondo atera, zuzenean kanpora bota du, albotik aterako du Eibarrek. Eneko Bóveda. Utzi oso pakean. Noaradoa. Utzi oskorra baloi bila atera da eta sesan behar diozu. Esateko, mutikoei, ezin dutela zelaira sartu, ala? Bai. Eta badoa, delegatu da. Bai, bai. Agindua pasatzera. Etorriko da. Ariño. Egia esan gertu xamar dago, eh? Finala ere partida gelditzeko. Ariño, katezainari Aitor Fernandezi. Gaina, azkenean errestu egin du. Bere baloia eman dio besteari eta bera baloi bila junda. Ondo, azkarra ateratzeko, bera azkarra atera da kanpora. Ez dauka besteri. Pasea barrutik eman aizion arrobaren ari Jurik. Ariño moztu du, ezkarrez ondo atera, luze. Ea, ez da iritsiko. Mentxaka. Alboko sakea. Eibarren alde. Eta biti bezala hemen dira Eskozia labrabakoak. Eibar zaleak. Bat pare keizpetan jarri dira orgoian itzalean. Honan, gorre sargori egoizia arekin, eh? Hai, hai. Ireia bukatzen ari da. Ireia bukatzen eta uda, uste dut orain dela ordu terdi, amaitu dela. Uda azkenean sartu gara, bai, gaur, eta arratsaldeko bostak aldera, agian Joseba jakingo du. Bai, uste dut, eh? Etzabiltza lauk errez. Bostak edo bostak eta laur den, uste dut. Hortxe, beraz, juntzaigu, aurtengo udara, udazkenean sartu gara, baina gaur, ondartzan egoteko giro bikaina. Giroa, bai, eta hortxe, Eskozia labrabakoak. Bai. Biak, batzuk ate baten atzean, da besteak. Bai, bestaldean. Bestaldean. Ez dira asko, baina zalaparta majo ateratzen dute gaur honetan ere. Bombo eta guzti, zarata hori, entzuten duzuen zarata. Anari da. Aginduak ematen, muti oskonari, ateatzean. Un buelta oso ama behar. Hai. Moteldu egin zaigu partida. Ez que, baina gehoin ere, ez da behar izan du.
Mikel Méndez, atera du falta. Kaminoren bila, esteritxe Kamino, Raúl Navasek ere estu ikutu, irureta. Partiduak ez dauka, zertxo ere ez dauka, ez dauka, nik uste dut ondo dihoala, txartelak atera ditu, bale, bueno, txartelak atera ditu, baina ondo dihoa, ez nahaztu partidu, ez gelditu, ez konbestea dena, ez den, lasai, utzi, mutioskorra daude, utzi duzu, ilusioz, den, nahiko lan izaten da, klubentzako mutioskorra etortzea da, etorri dira, ilusioarekin gainera, eta... Banan-banan ari da gainera, mutioskor guzti eta orain dator lehen protagonista izan den horren gana, hau izan da ez da, Josebaren aurrean dagoen mutikoa, baloia eskuan duela prest, eta badator Barakaldoko arduraduna aginduak ematera, zer esan dion epaileak eta dena argitzera, hortxe. Esartzeko, ze, da, dena da, zelaira esartzeko, besterik ez da. Horitxe esaten dio, Jose Bazur aurrean, eh? Hala da, bai. Badaki, mutikoak, zer egin behar duen. Gaina... Esan gabere. Gaina, sartu da, bizka bizitasun gehiago mateko, zergatik anazkenan, baloia eman, da bera besteak endu. Beste kontu bada, azken inietutan, debora galtzeko, baloiria, baloia eskutatu, baloirik ez eman, eta orduan. Baina, gaur dintzat... Eta Bilbao Athletic irabazten ari zaio Peña Esporti bat eta huts erasok egin du gola. Beraz gaurko lehenengo gola Lezaman iritsi da. Athleticek zigandaren taldeak orain arte hiru partida irabazi ditu bat galdu. Bigarrena da sailkapenean 9 punturekin eta irabazten hasi da. Añibarrok atera du baloia. Gille. Bóveda, Añibarro, berriz ere eskuine galean. Guille Roldán lurrera. Epaileak falta adierazi du Garridoren sarrera horretan. Falta egon, non liteke falta, baina ez besteak erakusten duen. Osea, que presiora etorri da, kontrol kaskarra egin du. Hortxe. Baloi eskutan dutela mutikoak prest. Eta arroio etorri da, falta ateratzera. Roldanen mugimendua, ba hor zulo hundia zegoen, eh? Bai, baina berandu, ja, zergatik arroio gia eskatu dizkio, neurriak hartzeko eskatu dizkio, eta hor jaz du balio. Atera izan balu gainera, txartela, aterako zion, zaten gia eskatu da zokan da. Hoi lehena hoin behar da, eta honekin kontuz, eh? Honekin igual atera gotako izu, eh? Guille Roldán, eskubiz, arroio ezkerrez, hortxe ipin egindu baloia. Eta Aitor Fernandezek bada ezpada ere, kornerrera bota du. Kornerra da? Eta epaiak zer dio? Ateko sakea, harrigarria. Begira, eh? Begira nola izan den. Gertu zegoen ba, eh? Argi eta garbi. Eta beran zegoen. Eta gero jun ez dakizten da, baloia ez dakizten. Eta... Zaldu, marrazainak ere ez zuen ikusiko. Marrazainak ez zau oso zaila da, marrazainak bestaldean dago. Bueno, guere bestaldean gaude, Juanan, ikusiko. Ja, baina, bueno, ez da marrazainaren jokoa, jokaldia. Bera dago, marrazainak horregatik alde baten egoten eta bere jokaldia da hori. Bai. Baina... Mentxaka, erasoan Barakaldo. Raúl Navas bere aurrean, Mentxaka katzera egin beharko du. Dauka lagunik, azkenean kendu egin diote lurrean geratu da. Yuri, arrobarrena, leian, lurrera, ez dago faltari, jarraitzeko dio epaileak, min hartu du Tolosarra, lurrean geratu da, azkar altxatu da, ez zeugan mina undirik, eta uste du jito dela berotzen hasi dena, ez? Berotzera bidali du, Gaizka Garitanok, jito aurrelaria. Bigarren zatirako presti izanen da. Abaroa erasoan Eibar, Eneko Bóveda. Bóvedak erdiratu egin du, Ariño kurrundu alboko sakea. Eibarren baloia jokatzen duenean, eta batez ere baloia ondo ateratzen duenean atzatik, ikusten da, errestasun ondiaren gutxinez leku honetara erizten dela, ez? Ez da, lehenengo erdirak eta egiten dena eskubi galdo honetatik, ikusten da, erdirak eta gehiago egon dira, eta erdirak eta onak eta arriskutsuak izan dira. Luze jokatzen azten denean, hor nahazten da pixka bat, hor da Barakaldoren jokoa, hor irabazten dio Ibarri, ez? Normalean berak irabazi beharko luke hori ohituta joelako hortara jokatzen, baina momentu honetan... Eneko Rubio,
Atzera jokatu behar izan du. Orain zelai erdian partida kontrolatzen Barakaldo, baloia Rubio. Hor Perikori eman dio. Erne jaurtik eta indartsua erdi erdira atera zaio Pedro Izurtzari. Xabier Iruretak hartu du hortxe. Bobeda kikututako baloia, bote azkarrean indartsu, baina erdi erdira atera zaio Izurtzari. Nagusi, eh? Nagusi, bere jokoan, nagusi. Eibarri asko kostatzen zaio, nahastuta da momentu honetan. Eta Iruretak, hemen dator. Zen urruti. Ez. Besoa luzatu du Juan Antonio Larrañaga Bazpare. Monitoreak babesteko, gutxinez. Gutxinez gasturik ez egitu. Hori bakarrik berken duen. Gaizki orain, Juri. Kontrola joan egin zaio, eta hor ikusten duzue, Jito. Joantzen astean, sartu zuen gola ipuruan. Izarraren aurka bere lehen gola Ibarrekin kalari beteranoa da. 32 urte ditu dagoeneko Jito Kalabesetik iritsi dena. Eta txartela orain zeini? Zentralari. Mikel Mendez. Bai. Lehenengo txartela, Barakaldoko jokalari batentzat. Bai, leku txarrean galdu dute baloia. Gauza hondirik ez du egin, baina oztopatu dio ba, erasoko joko horretan, gelditze bali mauta, falta mitatze bali mauta, txartela. Hor parean tokatu da eta... Eta txartela. Larrodatik Barakaldora, etorritako jokalaria. Arroio katerako du berriro, zer dio epaileak. Bai, atzerago, eskatu dio, Barakaldoko jokalariari. Asko ari da moteltzen, eh? Asko. Bai. Bi minutu geratzen dira lehen zatia betetzeko, edo gutxinez 45. Minutua betetzeko. Atera du Arroio, korda Raul Navas, atezaina kutxe egin du, eta atepetik atera behar izan du. Barakaldoko jokalariak urruntzera, urrutira joan da Aitor Fernandez. Eibarko jokalari indartsu sartu da. Eta Erne, biak lurrean geratu dira. Eibarko jokalaria... Ez dakit, kolpea... Zauriren bat ere, bai, igual. Baina barro da. Bai, Aitor Fernandez... Lurrean da, baina... Bariduli... Parterik txarrena, Añibarro Eibarko kapitainarentzat izan dela. Ausarta atera da, atezaina. Igual gehiegire bai. Oso urrutik no, gainera no ez zuen espero, eh? No iritsi den. Begira, Añibarro hemen lauzen bakia. Berriki, Orte, berriki gainera bai. Añibarro mina hartu egonda. Añibarrok egin du errematea buruz, eh? Atezainak ustez kolpea Añibarrori eman diola, kolpea bai. Edo behintzat. Eta barrura zu joan, eh? Bai, bai, barrura. Jo, ez dakit nola atera duen handik. Garrido. Ma, nik uste nuen atea azpian zegoel eta ba, urruntzerakoan langa jota sartu duz, gainetik atera da. Hor da, Añibarro, behintzat ez du arazorik. Kolpea bai. Eta Joseba, zer zenion? Berriki mina hartu egon dela, Añibarro. Begitik, begia ugaraldean mina hartuta egon zen eta... Bo. Ez dira lekoileek ederra. Ez. Mutiko gorra da. Zutitu da eta berriz ere hortxe leian. Lurrera joan da orain uste dut. Ez da erreixa ikustea kontu. Eta zegola sartu duen Juri Bertxitxek. Teiokos kanpo dela, eh? Zoragarria. Ontzat eman du epaileak Juriren gola. Oso. Zaila da hori egitea. Baloia ia gaindituta. Atzeraka, boleaz. Eta nola gurutzatu duen, ba, demoraldiko bigarrena, bai. Guk Atletiken aurkako partida eskaini genuenean gol ikusgarria sartu zuen. Begira, eh? Hor, Barakaldo kurrundu egin du, eta begira, hor zer egin duen, nola egin duen errematea. Ez bat ateratzen ari da. Bai, ez zen jokoz kanpo egongo, zaila den hori. Honek gol zaiak sartzen ditu, orte meintzat bi daramatza eta oso zaiak. Utxeta bat aurreratu da Eibar, korner horretan ikusi dugu gainera
Mikel Mendez zekatzetik heldu egin duela Añibarro lurrera bota du. Penalti ere bazen, baina oso zaila ikusteko, bai, eta 45. Minutuan sartu du Jurik. Bai, azkenean min egiten duen minutu hoietan, ez? Gainera Zamalitza erremartea argia eta garbia izan da ez hola, gainera presioa etorriten ematen zuen gainetik kendu esela egiten zuela. Eta, claro, Zelaiak eman dion abiadura horrekin, Añibarrore antzegoen, nik ustean bera bakarri zegoela, baina ez Barakaldoko jokalari bat ondikan ateratzeko zegoen. Hanka luzatu egin du. Eta luzatu egin du, horretik izan den jokoskan bokoa, ezatik bera kinu egiten du baloia jontzeko, eta baina ondik ustean Barakaldoko ondik ateratzen ari zela, ez? Da, bueno, azkeneko jokaldian berdin duta. Eta Barakaldontzako pena bat, eta Ibarrentzako, ba, ondo, momentu ikue zailenean, da, beraientzako honenean, bat horrez aie gola, ez? Utxe eta bat, beraz, atxen aldira utxe eta batekoarekin joango gara, beste 45 minutu geratzen dira oraindik bigarren zatiarekin batera hemen izango gara, gero arte. Osasuna Promesas, Izarra, Peñaspor eta Tudelanorekin egindako erreportaia ilusioa da gehien entzun duguna amaier aldea joanan. Ba, logikoa da, ez? Izarrak eta hauek etu dela nori jotzen da eta horiek ilusio da, mantendu behar dute. Responsabilitatea ere bai, batzuk badira oain aldaketa batzuk egin dituztenak eta biharren lehen esan, eta fallakoak esan dutena, ez? Biharren behar maila jokatuta jokalari batzuk ekarri dituzte, eman dituzte eta horiekin maila pixka bat hobea izatea eta behin helburua, baina nik uste denen helburua dela da biharren konpen maila horretan jarraitzea, ez? Benetan saia izango da dena jarraitzea, gainera gauzak ez dira ondo hasi. Ez osasuna entzako, Izarra entzako, eta irutzen zaita alde horretatik zailtasunak egongo dira. Hortxe ikusi ditugu, Barakaldoko zalerik sutsuenak alde batean, Eskozia Labrabakoak bestean, eta berdegunean protagonista guztiak prest, bigarren zateari hasiera emateko, zenbakiak, lehen zatiko zenbakiak, 11 erdirak eta egin ditu areara, Eibarrek 5 Barakaldok, hortik eta gehiago ere Garitanoren taldeak, 4-2 Barakaldok, Bina geldiketa, 8 falta txekoek, 6 kanpokoek, 2 txartelori Ibarrentzat, 1 Barakaldorentzat. Eta baloiaren jabetzare gehiago Eibarrek izan du lehenengo zatian. Markagailuan utxe eta bat badakizue Juriren gol horrekin, 45 minutuan sartutako golarekin aurretik da Eibar. Eta momentuz, lehen hito berotzen ikusi dugu, baina ez dago aldaketarik. Hasi da bigarren zatia, Eibar jarri du baloia jokuan. Eta Barakaldori dagokionez, aurrean goian kaminari da jokatzen, eta aukian ere ez dagoena Jon Orbegozo azpeitiarra da. Atxenaldian gainera hori ikusi dugu Joseba Urkiola gure lankidearekin berriketan azpeitiarra, ez da gizar kontatzen zuen, etzen pozik izango Joseba. Alaxe da bai, pixkat harrituta eta ez oso gustora, ez dut uste jokalaririk, baden jokalaririk, ba, ez deialdian ez sartuta gustora egoten denik, eta gaur Jon Orbegozo azpeitiarra alatsu. Badirudi Iñaki Zurimendi entrenatzaileak autua aspalditxotik hartua daukala, eta bere helburua lehen hilabete terdian lehen 7-8 bat jardunaldietan, ba, hainbeste zalantza sortzen dizkion erdikalde aurrekalde horretan nolabaiteko errotazioak eta nolabaiteko aldaketak egitea, gaur, ba, zozketa bailitzan Jon Orbegozori egokitu zaio, eta ba, naiz eta Lasesarren partide ikusten egon, momentu honetan armaietan da bere taldea galtzen ikusten. Erdirak eta Arroyok orain aukera berriro Ibarrentzat, jugarren baloiare area barruan ipini dute, ondo atera du azkenean Barakaldok, eta bigarren zatiaren hasiera honetan txartel hori bat ikusi dugu. Bai. Perik hori atera dio lehenengo biak lehen zatian Dani Garzia eta Raul Navas entzat izan dira Eibarko jokalarientzat. Gero Mikel Mendezek ere ikusi du orain Perikok, beraz 4 txartel hori Bina, Barakaldo eta Ibarrentzat. Errasti. Ondo eramandu baloia, gero pasean utxe egin du, etzaio Gilla Roldani iritsi. Berotze ariketak egiten jokalari asko orain, alde batekoak eta bestekoak. Ibarreko hiru jokalari, Barakaldoko beste hiru, berotzen, aldaketarik ez momentu. Zerasoan, Barakaldo, ea zer egiten duen Mentxaka, karean sartu da Mentxaka, jaurtik eta kanpora. Bateko sakea. Bueno, lehenengo bi minutu pasatu dira, lehenengo minutu Ibarrena izan da. Baloia hartu eta kontrolpen izan du eta Barakaldoka lehenengo aukera jaurtitzeko.
Bola aukera baino gehiago aukera jaurtitzeko, ez? Hor ja behin baloia hor etortzea zunean buruz buruka jokatu behar duzu. Ba, gainera oso egalera joan da jaurtiketa egiteko. Oso zaila zen. Baina beti bazpa ere botain behar da, ez duk espalima zera, espalima hauko zu beste idearen bat edo beste laguntzaren bat ez pasituz etortzen. Zuk horre alegin du behar ez du diabukatzen. Leku txarrera juntzera, lehenengo movimentoa txarra da, beraren bila joan da barrutik anoin beharrean jokaldia, nahiz eta zu eskuia izan eskerrera ipini, berai osto, berak ere lan zailago ipini, ez juri eskerra da, zenbat eskerretik ateratze balin badat jokalak bere eskerretik errezago mozten du, eta defensako lan errezago egiten du. Eta hor gelditu da zerrezean. Ariño. Bobeda. Errasti eta izurtza, azkenean Dani Garziak ikutu du baloi hori, berriro Ariño, zentralak urrundu, baloia alde batetik bestera dabil, zentzu ondirik gabe, Kaminok etxina izuen, azkenean Eibarrak eramango du, Bobeda, Dani Garzia, ezkerrean Arroio, mugimendua erdira egindu Arrobarrenak, Juriren laguntza du Arroiok, erdiratu egindu ala ere, bigarren zutoinean, errematea, Atezainak ikutu, Langara, kornerra, jokaldi ederra, errematea, oso, oso, zaila zen, ederki egindu Abaroak. Gauzak ondo egin dituzte, Arroiok ondo aukeratu du, ez? Jurik oso ondo iriki dio pasilloa, berak nahi duena egiteko, hemen ikusten da, Jurik atzelaria ematen dio, ondo egin du, ez, erdiratu ondo, errematea erona da. Oso zaila zen, botea jota gero, baloi hori abarroak erratu. Egin ditu, baina Arroio esagututa ere hor bazegoen berarentzako jaurtik eta bat ere, ez, baina ondo aukeratu du, eh? Errematea oso ona, Aitor Fernandez ere atepean bikain, bigarren aldiz, Langara, baloia, lehenengo zatian Barakaldoko atzelariak berak ikututa joan da Langara, orain Atezainak ikutu eta gero bi baloi jarri ditu edo ipini ditu Langan Eibarrek. Eta kontraeso ona atera dute armaginek. Arroio horre ukitzeak beti puntotxoak gehiago ematen du, ez? Askotan ez da jokoan sartzen, ez dugu ikusten asko baloiarekin, oso gutxitan, baina bai faltetan eta berak ipintzitu baloietan beti baloi arriskutsua dira, ez? Bede taldearentzako beti baloi ona, bai arrematerako, denetarako. Errasti, zelai erdian, Arroio hori eman aizion, Unai Medinak eraman du, berriro Unai Medina. Hor. Zelaiak ere, botetxo bat eragin du. Unai Medinak aterako du alboko sakea. Mentxaka alde batera, Errastiren aurpegian, jodu baloi horrek kanpora joan da. Mentxaka, Medina. Berriro Mentxaka, Juri bere aurrean, Mentxaka ardiatzen saiatu da, Arroio, Errasti, arrisku aurrundu, Mikel Mendez, Abaroa eta Arrobarren abadoaz presio egitera, Aitor Fernandezek ez du ondo atera baina, zorte pikin batekin bere taldekide bat iritsi zaio baloia, Mikel Mendez. Basea txarra, Juri. Eta esan behar, une honetan, Eibarren golegirik onena atzelari bat dela, Juri, eta gainera horrelakoetan askotan kornerretan edo penaltia jaurtitzen dituelako horrelako kontuak izaten dira. Oraingo honetan ez hankarekin biak, bi jaurtik eta bikaini esker sartu ditu bi golak Jurik, guztira Eibarre eta aurtengo demoraldian, eta bosgarren partida da. Bost gol sartu ditu, Arroarrenak bat, Guillermo Roldanek beste bat, Hitok beste bat, eta Juri Bertxitxek bi. Ariak arez kanpo, arez sartu gabe, bi golak. Bai, bai. Zertarako ibili. Beti hor, bigarrenko baloi horretara goteak, gaina berak oso ondo jotzen du baloia eta teknika hori ona dauka, hor beti goten daukera beti. Guzkion nahi behar, ze gol egintzen. Nundik sartu zen. Bai, eta gaur, ara ikusgarri izan zen, baina gaur benetan zaila izan da. Oso behartuta, oso behartuta jodu baloia, gaina atzelari bat zetorren oztopo epintzera. Bai, bai, bai. Eta gero, nik uste zelaia berak elagundu diola, ez? Urestatuta egote horretan, zelaia ikutu gunean baloiak, buf, sekulako abiaduran atera da, atesaino iztio temorarik. Txartela orain, Kaminori, hortxe. Bairugarrena Barakaldoko jokalarientzat.
Nunda dia, isilik hor periko protestan, berak ere txartel horia duelako. Zaila oain Barakaldorentzako, ez? Asmatu egin behar. Zelaian dodena berea egiten dute, baina nik uste dut aukiak ere lagundu beharko duela kaso honetan, ez? Aukia esan nahi dut, aldaketak eta jokalariak, eh? Gero, zelaira sartzerakoan, zergatik, momentotan ataskatuta dago, Eibar nagusi da, gainera lehenengo zatiko azkeneko jokaldien gola egindu, eta gol horrek lasetasun puntu bat emango dio, eta markabean aurretik ipintze bali ma da, Eibar, benetan ari dio, txarra da, ez? zerbait ateratzen nahi bali ma da zu. Eta momentotan kontrolatuta doka partidua, kontrolpean doka eta irabazten ari bali ma zera, ez daukazu beharrik ritmo aldaketarik eta bar. Baina baspada ere, gol baten diferentziak egozen jokaldi, baloi geldia, alboko sakeba, kornerrak, ez dakit zer, kontu ibili behar da horrekin zergatik, gol hori segituan besteak aukerari sortu gabe ere, baloi geldian minek asko egin dezake. Periko kera mandu baloia, gero ez du ondo jokatu eta Juri kanpora alboko sakea Barakaldok aterako du. Lehen aipatu ditudan golak ligan dira. Kopan uste dut Lleidaren zelaian Robarenak sartu zituela Eibarren bi golak, biak. Beraz aurrelariak ere Tolosarrak ligan ere bat sartu du. Hasiera ona eman dio demoraldiari. Hor Xabi Iruretak arrisko handia hartuz atera du eskuarekin Juriri eman dio. Juri eta Unai Medina, Unai Medina lurrera. Bere aurrean izan da, falta argia. Alboko sake aderazi du. Falta beraren bilari joa, ez dauka. Mini hartu duen Medina. Ba, Camino, Juri, Errasti. Ariño moztu du, utxe egin du Dani García. Camino buruz. Oso ondo ikutu du, Perikorentzat. Periko eta Nibarro falta. Eta txartela aterako dio merezitakoa. Txartel festa. Eibarko kapitainari. Berdinketa, hiru ikusi ditu Eibarrek, beste hiru Barakaldo. Sei txartel hori. Piskat horretan ari nintzen, ez? Lehen gol batzen diferentzia zaudenean, olako jokaldiak eta berenetan arriskutzak izaten dira. Gol aukerarik sortu gabe. Min asko egiten diren jokaldi hauek dira eta egozein momentetan torre egiteke gola, ez? Eta hori ikusi dugu txartela, benetan zalantzan egon beharrean hola egin behar dira, ez? Falta txartela. Azte zarata. Barakaldoren zat animoak. Falta arriskutsua. Atera dute bizkaitarrek. Xabi Iruretak atzera egin behar izan du baloi hori harrapatzeko, baina hartu du. Eskuarekin azkar atera du gainera arroi hori emanez. Abaroa. Beste aldean. Baloi ona eman dio arruarrenari honek atzera. Bobeda. Atzerago Bobeda Kañibar hori. Kañibarrok luze. Ez beti jokatu nahi du Errastirekin ondo. Dani García. Honek ezkerrera. Ondo atera du Eibarrek baloia. Badoa Juri. Indartxu joan egin zaio. Eta Barakaldo berreskuratu du. Unai Medina. Camino. Hor da Kantabriarra Unai Medina, Raúl Navasek berreskuratu du, eta Sevillarrak arroi hori eman dio. Mikel Méndez, lurrera, ez dago faltarik, azkenean Barakaldok eramango du baloia. Du kontrolatzerik izan Eneko Rubiok, zuzenean, Xavier, Irur eta Goienari iritsi. Oso urruti, momentu honetan jokalariako iku jokalaria batez ere Barakaldokoak, ez batez beste urruti daude, ez bat egiten du kinu bat, besteak oso urruti dago kinu hori ikusi eta baloi bila juteko. Baina bere partidan sartzen nahi dira, ez? Piska bat Alabesen partidoak antzeko, ez? Kaso honetan Eibarrek lehenengo zatian gola egin du, baina antzeko partidoa dira, bigarrengo zati hobea egiten ari da Barakaldo, ematen du Eibar golarekin piska gelditu indela jokoan. Horrekin nahikoa duela, ematen du, nahikoa izango duela, zergatik, bueno, beste partidea ikusita, izango bat egiten duena beti irabazi izan du. Erne, arriskuak hartu ditu berriz ere Xabi Iruretak, erdiratu ingo du Mentxakak, aukera Barakaldoren zat, ez dago errematerik, Perikok erasoan jarraituko du, erdiratu egin du Perikok, Juri Korpoz atera, aukera, eta Xabi Iruretak
kornerera. Aukera ona, onena esango nuke Barakaldorentzat. Hor da Xabi Irureta barkamena eskatu du Iururi, baloia eskuarekin azkar ateratzeagatik, hortik hasi da jokaldia, hor galdu du Iurik. Eta begira azkenean Iruretak bote aurrean egin eta gero kornerera botatzea lortu du. Atera du kornera Barakaldok, Ariño ez da gutxigatik iritsi, erasoan jarraituko du alare talde bizkaitarrak. Periko, keinu bat, ezkerra zerdiratu du Periko, Xabi Irureta, ondo, ondo, nagusitu da Barakaldoko bi jokalari zituen aurrean, eta hortan trebea da baloia hartu, nola joan den lurrera, nola erori den baloia eskutan zuela. Sufrimendua Ibarrentzat. Sufrimendua Ibarrentzat eta gaizka garitano, instant batean 60. Minutua betetzearekin bat edo, lehen aldaketa egingo du, Hito berdeguneratuko da. Berriro erasoa Barakaldo falta. Falta, ikatze bali nago, txartela da. Hori, heldu eta gota, falta pikatze bali nago, txartela da. Hito alda Joseba, Hito berotzen ikusten dut. Ez beste bada bai. Buruzoia da, baina uste dut Diego Jimenez dela, ez dakit. Hala da bai, 18 zenbakiarekin Diego Jimenez izango da. Lehen Hito ere egonda, Patxi Ferreirak zeukan kuaderno ikusten, baina Alabesekin orain bide moraldi bezala ez da zail, hainbeste buruzoiekin eta urruti daudela ba. Bai, Hito desente altuago da, eta Diego Jimenez da une batetik bestera gaizka garitanok zelairatuko duen jokalaria. Bitartean falta berriro Barakaldoren alde, Alberto Hiru zenbakia prest jaurtik eta egiteko, hortxe, erdiratu egindu, errastik urrundu, Dani Garzia. Baloi zaia, Arroiorentzat, abantaia zuelako ratzelariak, Mentxakak, kasu honetan, baina ondo behartu du, kanpora bota du Mentxakak, alboko sakea, eta hortxe, aldaketa, Dani Garzia joango da. Hala da bai, 14 zenbakiarekin Dani Garzia Zumarragako semeak utziko du zelaia, eta bere ordez berdeguneratuko dena, 18arekin, Diego Jimenez izango da. Zerai erdia indartu. Txartela ikusi du lehen, txartela badu. Dutxa eta horretxoko festa eta juteko aukera badauka Dani Garzia. Gara izabil. Eta Barakaldok ere lehen aldaketa egingo du, Iñaki Zurimendik ere lehen aldaketa egitea pentsatu du, zazpi zenbakiarekin Mentxakak utziko du zelaia, txalo artean doa Barakaldoko jokalaria, bere ordez berdeguneratu dena. Hortxe irudietan dugu Iñaki Zurimendik egindako lehen aldaketa, Mentxaka joan da, gora begira egindu aldaketa, eta Salcedo da. Hala da bai, bai Salcedo, 19arekin. Raúl Salcedo. Eta Xabi Iñaki Zurimendi hor ikusten dugu, ba, bigarren entrenatzailearekin eta zelaiko arduradunarekin hizketan esertzeko esan diote, behin eta berriz, aurtengo honetan lengo astean komentatu genuen, nolabait galtzelaian, aurtengo honetan entrenatzaiek lasai egon berra daukate, aste honetako berria da, Asier Intxaurraga eta Tato Abadiak bi partidatako zigorra jaso dutela. Gala da, joan zen astean, galen joan zen galera, Abadia. Partia bukaera, nan ikusi genuen, denek alde egin zutenean, zelaian bera bakarrik alde batetik bestera, galdetu genionea zer esan zuen ezetz. Keinu egin zuela, beso egin entzuela ez erresan. Esan genion, kontu zibilea, ze zigorra eta ez zuela, espero zigor. Gogorrik, bi partida. Raúl Salcedo zelairatu berria, Gasteiztarra da, iaz Portugaleten, ibiltzen Portugaletetik fitxatu du Barakaldok. Eta beste maila bada, baina iaz Portugaleterekin 15 gol sartu zituen. Bi aukerarekin jokatuko du, kamino izango da pixka berago etorriko dena laguntzera eta bar, baina normalean taldeak baloia daukanean biak alkarren ondoan jokatuko dute. Yuri Badoa, Unai Medina kendu dio, Arroyok erdiratzeko aukera ona, erdiratu du, Alberto kurrundu du buruz, berriro Yuri, buruz ikutu du, Arroyori iritsi zaio, Yuri eman honek, erdiratu gindu Yuri, buruz errematea, bertan geratu da baloia, abaroak egindu, ies egin dio Aitor Fernandezi baloiak,
Eta Arruabarrena baino lehenago atzelari iritsi da. Oi, txarra gelditu zaio, ez? Errematea atzuen ematen erremate indartzuak, gertatzen dena da lurra ikutu duenean, ez du belarra ikutu, baizik eta hor zulo badago, eta zulo horretan baloia ipini, eta azkenean oso baloi zaila, ez? Geratu zaio baloia gelditzeko. Erdibidean gelditu da, eta ez da iritsi, gero berri barura botatzera. Baina, bueno, amaten du Ibarrek aldaketarekin da bar, berriro ere kontrolatu ote duen, ez? Begira, nun egin duen botea gainera. Eta Barakaldorentza zorionez, atzelaria bertan zen, arrisku horruntzeko. Eta Lezaman, Peña Esporten gola, Atletikek bat, Peña Esportek bat. Hala da bai, penaltiz sartu du Tafallako taldeak banakoa. Juri itota. Dago ezer erabakita. Juri itota dago, ez da usartu. Beraren bila joan behar da, zergatik anorre. Ezinean dago, momentu honetan tokatu zeizkio hiru lau karrera segidan egitea eta hor dago. Itota dago. Hernaz hartu behar du. Bai. Izurtza, ezkerrez pasea, Arroyo defentsa lanean, kanpora bota du. Hor daukazu Joseba. Eta hortxe aurreko jokaldia, eh? Erdirak eta buruz arramatea, keinua dotore ginez abaroak. Eta gero, atezainari iesindako baloia, atzelariak atera du. Unai Medina. Atera du alboko sakea, baloiarea barruan, kontuz, aukera, ez azkenean ez da errematerik izan, errastik urrundu. Eta Ariñok zuzenean kanpora ateko sakea Ibarren alde. Eskotan izaten da baloi erdibideak editzen denean, zu, ni, zu, ez, jun, biak, biak. Denek atzera egin dute. Bai, biak atzera ditu bali nobote bestentzako. Bueno, batzutan denek atzera eta beste batzutan bia batera, eta ekarri traba. Gutxin eskun, gutxin eskun. Bigarren aldaketa ere prestatzen Ander Kapa. Joseba. Bai, ala da bai, 15 zenbakiarekin. Orantxe ari zaio, Patxi Ferreira gaizka garitano bikoa azken gidaritzapenak ematen aurki batean. Salcedo, kanpora. Berde uneratuko da. Alboko sakera. Alboko sakera. Zai, hor behin horrea iritsi ezkeo, ondo da hoi aurtitzea, ez? Gertatzen dena da oso saila da hortikan atea asmatzea, zergatikan poliki-poliki leku guztiak izten ari da baloi aurre joan bezala, eta hor gelditu eta beste zerbait egiteko aukera, ez? Ba, bueno, berak konfiantza asko doke hortiketan, eta kanpora atera zebe, kanpora albotik. Eta hor txaldaketa, eh? Gille Roldanek utziko du, hogei zenbakiarekin zelaia, bere ordez, Eibarreko arrobian zaildutako jokalaria Kapa berdeguneratuko da eta honek pentsatzen dugu erritmoa eta elektrizitate pixka bat emango diola Eibarren egal horri. Bilbao Athleticen aurka ere kartxu ikusi genuen gaur hori errepikatzeko fedez berdeguneratuko zuen Gaizka Garitanok. Bizkaitar gaztea Portugaletekoa 20 urte Ander Kapak eta Gille Roldani buruz Juanan partida hasieran lehenengo minutu ahidan ikusi dugu, baloi hartu, keinu bat beste bat, pare bat baloi jarri ditu, onak arean gero, nik espero nuena baino gutxiago azaldu da, eh? Bai, baloi gutxi hartu du, baloi gutxi ikutu du. Jokoa gehiago ez taldetik junta, bai. Eta ez da, ez da asko. Arroio gizan du protagonismo handiagoa. Bai. Ez da asko agertu ez. Eneko Rubio, Alberto, Eneko Rubio berriro, gainean Diego Jimenez. Garrido iritsi da, gero Diego Jimenezek ikutu, Ariño gurutzatu kanpora, alboko sakia Ibarren alde. Iñaki Zurimendi. Hemen etxean, lehenengo partida utxe eta bat galdu zuen Barakaldo, Kalabesen aurka. Etxean bigarrena bat eta huts Terueli irabazi. Eta etxetik kanpo biak bat eta utxekoarekin galdu ditu. Barakaldok aurten orain arte behintza jokatu dituen partiduetan gol bakarra izan da, beti gol bat. Hai, beti partiduan. Baina beti leian, baina hiru galdu, hiru gol jaso eta hiru partida galdu. Azkenean lau partidu jokatu dituzu, beti partiduan egontzera, baina hirutan bestaldera iritsi, berez bestaldera junta, ez besteak gola egin du lako.
normalean baita ere kontuan hartu behar da bestaldean zein egon dira, kaso honetan, hemen Alabez pasatu da eta Ibar pasatu da, teorian orgoian egongo dira taldeak. Eh? Ja, Alabezek dena irabazi du. Eta hori ere kontuan hartu behar da baita ere, bere hitzako eta la erresa. Teruel gehiago izango da bere ligako taldea eta Teruele irabazi gintzion Barakaldok. Eta etxetik kanpo, bero, Galen bat eta utxi galdu eta bestea Nohan bat eta utxi. Bigarren zatiko ia 23. Minutua bete da. Hor da Gaizka Garitano, Patxi Ferreira, Andueza delegatua. Berriketan bi entrenatzaileak, lehenengo eta bigarrena. Partida ez da irabazita, eh? Naiz eta dana kontrolpean dukan, beste partida ez da bai irabazita. Partidak gauzik anera izango du, Barakaldoren azkeneko bultza da hori eta pixka bat, irutzen zaite. Barra gobeda, bigarren nahi eta lehen behilean horrekin bai erabakiko luke partida. Beste aldaketa bat egingo du, bigarren arratsekoa, Barakaldok, Perikok utzi du bi zenbakiarekin zelaia, txartel hori ikusia zeukan, bigarren zatia hastearekin bat, eta protestan ere aurki hasi da, beraz, arriskutsua izan zitekeen jarraitzea, bere ordez Moreno berdeguneratu da 22 zenbakiarekin. Bina aldaketa egin dituzte, bi entrenatzaileek, Antonio Moreno, andaluziarra, Malagakoa. Dena aldatu dute, Lerroso aldatu dute, oi. Moreno da, oi. Goian jokatzen duena, Salcedo ezkerregalean, Izurza pixka bat egal, eskubi galera torri da, eta Camino izango da puntar dilanak egin ditu. Camino jarraitzen du hor, Goian, bakarra da. Beste giak, kitik sartutako jokalari freskoak, bat hau, Raul Salcedo. Antonio Moreno Puerto Llanotik iritsi da Barakaldora. Albotik atera du Eibarrek. Alberto. Camino. Rubio. Falta etxekoen alde. Eibar lasei dago, eh? Kontrolpean dauka, Barakaldoko ez dira aukerarik sortzen da. Baina. Alberto katerako du falta, hor Eskozia Labrabakoen festa, atera du. Xabi Irureta, oraingo honetan ere atzera egin behar izan du. Bi pauso atzera. Eta baloia ondo hartu du. Atezain bizkaitarrak. Unai Medina kikututa kanpora alboko sakea. Gelditu inda partidua pixka bat, eh? Mozio puntua falta du. Barakaldok ipini behar dio hori, eh? Gertatzen dena ez da iristen, Ibarrek ondo lotuta doka partidua. Bede alde ekarri honi guztan dute zelai erdian. Jokalaria Dani Garziaren aldaketa horretan. Ba, nasaitasun puntu bat ebai ikarri dela, eh? Zenotasun puntu bat ere bai, eta... Barakaldok asko gustatzen zaio, Ibarren alea da iristea. Eta hemen, orain zelaian ez dugu eguzkirik ikusten, hor, baina gain zuzenean bera egin du eguzkiak, beste hasi da noski. Eta guk behar dugu biseratxo bat orain. Zuzenean, badu indarra orain dik, txaldeko zazpiterriak izateko, bai, utxe egin du orain barro, bero falta, falta arriskutsua berriro Barakaldoren alde. Arriskutsua Barakaldoren alde, falta arriskutsua txarteloa badaukadako baita ere. Bai, Ani Barrot, bi zentrale daukate, Raul Navasek eta Ani Barrot. Erne, Eibarko jokalari guztiak orain, area barruan, denak. Etxekoen aldeko animoak. Burrun bauzan agusi. Bai. Hortxe, atera dute falta. Eta azkenean ateko sakea, bai. Ateko sakea. Arraro samarra izan da? Ateko sakea.
Eta ia arriskutsua, eh? Da, igual, prestatuta zegoen hor zehati batek pasatzen uste du. Eta ematen duenez, intentzio guztiarekin atera du. Zu ematen utxea egin duenik edo horla ateratzeko. Eta hirugarren eta azken aldaketa egingo du 18 minutu falta direnean partida amaitzeko. Camino, 9 zenbakiak utziko du zelaia eta bere ordez golaren bidea eraikitzen aleginduko dena eraina izango da 18 zenbakiarekin. Talde ondo kokatuta dago, ondo hartuta denak bakoitzak bere lekua eta irutzita alde horretatik ondo gozuak ezatzen dena da markagailuan gol baten diferentzian dagoenean edozein jokaldi inozioena betu gandean Ibarrok baloia luzea atera baloia jobearrean edo ze falta egin duen ez eta holako gauza nahikoa da gol bat hartzeko eta irutzita alde horretatik dagoen lekua partidua hor zelai erdi horretan jokatze baliko dut dago arazorik ez baina bigar nahituko gero balima dago egin eta ja partidarekin bukatzen dut ez. Ander Kaparen jokaldia eskuine galetik, azkenean atzelaria kanpora bota du, alboko sakea. Eneko Bobedak, honek luze jarriko du, ez, azkenean Diego Jimenez eman dio. Diego Jimenezek erdiratu, Aitor Fernandez. Arrasate, arrak hartu du baloia, eskuarekin atera du. Eneko Rubio, ondo utzi dio baloiari. Ja, bakar bakarri dago, eh? Jokalariak begira. Mundo de besteak, dena Ibartarrak inguruan ala ere. Nahikoa egin du, eh? Berak egin behar zen duana, eh? Inguruak ez dio bat ezertarako lagundu. Eta pasea gaizki, izurtzak, zuzenean maloia, Xabi iruretari iritsi zaio. Eneko Rubio ere, ja, ikusi du maloia ezin atera eta aukerari gabe paseak egiteko eta noaino etorri den berriro ere. Behira lehen aipatu duena, hor, eguzkitan denak.
jendeare hortxe ikusten dugu, edenek besoa kopetan jarrita. Ez dela ez dugu ezer ikusten. Mikel Mendez, atzera. Ezki atera dute, abarroak ere huts, asko jetxi da partida. Bai, bai, asko. Bueno, Aibarrek nahi, hori nahi du. Zemaetak gehiago jetxi, orduan da hobeto berarentzako. Utzi denbora pasatzen, honek egin ezake. Erne, jaurtiketa, Añibarro Kutx, urruntzerakoan, Jurik, Buruz, Diego Jiménez, Eneko Rubio, Errasti. Eibartarrak kanpora botadu, alboko sakea azkar atera du Mikel Mendeze. Kariño, berriz ere Mendezi eman dio. Goian ipini du honek. Unai Medina, dago jokoz kanpo ez. Erne Moreno area barruan sartuko da, paseatzera, Añibarro kornerrera. Pasea lehenengo kontrolean zen, pasea zen, lehenengo kontrola eta pasea Salcedo gaurre hartuta zeukan atzelariari, handator bestaldean. Hor ja, eta gero movimentu Salcedo gana lehenengoan espadimo izugotan, gero atzera egin, berriro beste aukera bat emateko. Eneko Rubio atera du kornerra baloia gora, Buruz errematea, erasoan egindako falta adierazi du epaileak. Esaten komentatzen egin gara da, ez ikusi duzu, ez zeon ez zerre jokaldi ba, baloi luze bat ipintzen da, eta ez dugu zango gola aukera sortu nio, baina bai, arriskua, bai, bai. Jokaldi arriskutsua zen benetan. Eta gero kornera, eta korneretan bat egu edo zer gauza gerta daitekla. Eta Xabi, golean gutxi jokatuta ere, bai, oso ba. Kornerrak aipatuta hemen premierrean bezala, kornerra arrisku haunditza daukate eta jende guztia burrumba hotz ateratzen itxura gabe hasten da. Bai, ba. Izurtza, Errasti. Errasti nagusi hor. Bai. Kapa, arrobarrena berriz ere kapari eman dio iritsiko da. Hor da bizkaitarra, bebetik erdiratu abaroak errematea. Kanpora, teko saka izango da. Aukera ona izan du hor abaroak, bigarrena sartzeko. Eta hor epaileak txartela aterako dio Aitor Fernandezi, protesta egiteagatik, lehenengo baloiak geldirik behar duela ateratzeko esan dio. Eta uste dut, kasu honetan, epaileak araua bete duela. Nez eta batzuk pentsatuko duten, arau horrek zentzurik ez aukitzea, baina badu ez da, baloiak geldirik behar du. Bai, baina zuk asketan arauak ipintzen dira, baina arauak ipintzen dira zuk ero arau horiek eman behar dintzu aurrera zelaian, ez da nahi, ez kaso honetan baloiak edik atera bai, baina baloia ipintzea bidean ipini barruan balima, berilekoan balima dota, abia dura fiskat ematen egon egon zura, ez dago lako beste gauza bada, ez dakit hor aurrean golaukera bat dago eta movimentuan atera orduan, ez orduan zuk geldik atera behar dut zuk, fiskat jakin behar dut, egia da, arrazuen dut da, eh? Bai, ez dauka, esterik. Gero arrazuen bat, ari dauka baita ere txartelean, zegatik protesta bat, zuba daki zuhur geldik atera behar dut zula eta protesta zantzak dut kontra. Eta Ibarrek, ja egindu azken aldaketa. Arroioren ordez Bingen erdozia berdeguneratu da. Bingen, Juriren aurretik. Bai. Jurik jarraituko du horratzean bere lekuan. Eta Bingen erdozia ezkerregalean, baina gorago. Eta berriro Barakaldoren aldeko falta. Begira, hor ikusiko dugu. Aitor Fernandez, baloia ez zegoen geldik. Eta epaileak ondo ikusi du. Gero epaileek zentzuz jokatu behar dute horrelako arauetan, malgutasun pixka batekin. Baina... Alberto, falta ateratzeko prest. Hortxe, Alberto katera du! Jokoz kanpo, marrazainak bandera batxoa altxatu du, Mikel Mendez zentralak egindu errematea. Hala ere, Xabir Irureta geratu egindu. Ea, hor ikusten dugun. Agian bai gutxigatik, iesan hor Barakaldoko hiru jokalari zeuden eta baita, hor burua. Eibarreko ere bat ere bai, eh? Baina bueno, oso gutxigatik. Egia zan, da logiko da be pitatzea hori, benetan osaia da. Zakitea, pausotxo batez, beste, ikusten dute, jokoskapo hondo pitatzea da hori. Eta Xabi, berriak ditugu Lezama ingurutik, izan ere Bilbao Athletic bat, Peñasport bi, une hauetan Tafallako taldea Orantxe aurreratu berri da. Ara. Gauzak horrela eta partida horrela bukatu ezkero, Tafallako taldea goipuntan egongo litzateke 10 punturekin, Sergio Amatrienen taldeak bikain
ekin dio aurtengo denboraldiari. Gainera, hor partidari buelta eman dio gogoratu Athletic Erne. Athletic aurreratu dela markagailuan, bat eta huts, eta Peñasportek bi gol sartu ditu, urare seietan hasira beraz. Horixe, 8 minutu, 10 minutu, horrelako zerbait geratuko da partida bukatzeko. Eta horrela bukatzen badira bi partidak, Alabesen atzetik, Peñasport eta Eibar izango genituzke 10 punturekin. Mikel Mendezek kanpora bota du alboko sakea eta eskatzen zuen zentralak. Baina epaiak ez du ezer adierazi hor Ruiz Alvarez, epai asturiarra. Abaroa iritsiko da bai, iritsi da paseatzera, ez da ona izan. Barakaldorentzat baloia, ondo atera dute orain arte. Raúl Navasek kanpora bota du. Xabi, aipatu Bilbao Athletic 10rekin ari dela jokatzen, banako Eneko Romok sartu duela eta bat eta biko oraintxe galanek egin du. Eneko Romo. Zenba partida jokatuko zituen bigarren B mailan, bigarren mailan ere jokatu du Eneko Romok. Lehen Josebak egindako erreportaien hortxe ikusten genuen. Zenba urte daramatzan eta beti hortxe gaur ere gola lezaman, eh? Beti hor dago, beti atea aurrean ondo moldatzen den jokalaria da. Logikoan bezala, urteak aurrean joazten bezala, fisiko jaitsi egiten da, baina zuk daukazun esperientzia hori eta lepo hartze hori horre izango du beti, eta bukaera ona beti. Eneko Rubio katzera, Mikel Mendez. Gora. Zelai erdian azkenean Unai Medina jetxi du. Garrido katzera, Ariño. Alberto. Lurrean geratu da, falta eta txartela. Laugarrena Ibarrentzat, beste lau Barakaldok ikusi ditu. 8 txartel hori. Partidak ez da bereziki gogorra izan partida. Ez, baina bueno, batzuk merezitakoak izan dira, gehienak. Bai, eta gero gehienak. Bere maila nola jarri duen bai. Ikusita, Dani Gartziari ateratako lehen txartel hartan. Bueno, bide horretatik jarraitu du behintzat, ez da? Bai, berak alde horretatik nun ipini duen ikusi da, eta hor jarraitzen du, berean. Mikel Mendez, Unai Medina, Jurik moztu, ondo atera du Diego Jimenez, Bingen Ardozia. Diego Jimenez berriro, arrubarrena, ondo eraman dute horraino, baina gero Barakaldo berreskuratu du. Izurtza erdian ipini du baloia, gaizki kontrolean Moreno. Eskerrakin, nora bota duten. Eskerrakin kontrola. Oinaren kanpoko aldeekin, kontrolak oso jokalari honak dituzte besteak eskerrakin, oinaren barruko aldea ipini beti. Gaizki kanpora joan zaio, erainari. Lau minutu eta luzapena partida bukatzeko lasesarren Diego Jimenez, Ander Kapa. Hor da Portugaletekoa aurrean Alberto erdiratu egin du kornerra ez da kanpora joango. Aitor Fernandez iritsi zaio baloia. Tezainak azkar atera nahi, baina taldekideek larri. Ezin dute. Horre lakoetan askotan gertatzen da partidua hasieran eta beti baloi eske bere burua eskainiz partidu bukeraldea beste aldera begiratu. Atezaina baloia eskuan hartuta bakoitza bere aldera begiratuz. Ja, askotan dudatzen ez. Ez dut ezer jakin nahi. Bate jokatzea nahi eta beste bizkerra eman. Eta beti numera ikusten, beti numera zenbaki ikusi eta zenbaki ikusi. Ez zin, imam, pasea. Aurpegin ikusi gabe partidu osoan. Ez, irutzi zaite solarri da biltzala danak. Egia zan, oen da, benetan eguraldi ederra. Eta temperatura jetxi du eta fulean egiteko orain arte benetan.
euskitan bero hondia egin du. Baina partidu hasiera 90 asko izango ziren graduak. Baina ganean 90 asko eta 8 gradu egiten zituen, eta bero hondia egiten zituen. Baina ez zakarra. Eta gori nabaritzen dute. Eta partidua, bueno, espero ez delako partidu bat, Eibarreken partidu hundirik egin gabe, baina bueno, beste garaipen bat, eskuan dauka beste garaipen bat. Eta hiru puntu gehiago, ez? Eta lehen Josebaziones, Peñasporreke 10 puntu, ba, bueno, Eibarreke 12 egingo lituzke honekin, eta irutze zait talde horretatik aurrera pausu. 10 Eibarreke bai. 10. Bai, bai, 7 ditu, 9 Bilbao Athleticek. Bilbao Athleticek 9, eta 10 egingo lituzke berak ere, eta aurrera pausua da, ez? Eta beste bat, beste txartela, zeini? Gustora gainditzen nahi da. Rekaudaz di honan, gaur. Zosak bildu ditu. Kaja emar dute gaur, bai. Kaja, bai. Bederatzi. Txartel hori. Eta orain, bai, Ibarrek nahi duen lekuan dauka partidea, eta baloia, bestaldean. Baina azkenean, Barakaldo katerako du. Kontuz, pini, geldik. Ez da, baloia. Erasoan Barakaldo, Moreno, Abaroak kendu dio alare, berreskuratu egin du Barakaldok, taldekide Villa, Garrido, azkenean pasea eman eta gero falta adierazi du epaileak, falta. Ba asko lortu du, eh? Azerretzen leku batetik, behira. Horixe. Eta orain berriro, denak atzean kokatu. Eta kontuz, Alberto katerako du, Eneko Rubio ere hor da. Eneko Rubio katerako du, zu kateratzeko esan dio. Albertok, hortxe, oso gora joan da baloi hori. Xabi Iruretan agusitu da azkenean. Outsart baita ere, eh? Noraino joan den. Hai. Luze, urrutira, urruti izan nahi du baloi azken minutu hauetan Xabi Iruretak. Eta orain, kaparen falta epaileak. Beste atezainak, Aitor Fernandezek aterako du. Motzean, Eneko Rubiori emateko esan dio Mikel Mendezek, alaxe egin du. Honek, Mendezi. Diego Jimenezek moztu baloia kanpora, alboko sakea. Segundu gutxi geratzen dira, larrako eta margarren minuto betetzeko. Ea, zenbat luzatzen duen epaileak. Mikel Mendez. Errasti, Juri, falta. Eibarren aldeko falta, bien artean. Arnasa Eibarrentzat. Bai, bai. Partiduak gelditu da, jokorik ez dauka. Eibarri ez zaio interesatzen, ez? Hori jakin behar da, hori egiten, eh? Hiru minutu, luzatuko ditu epaileak. Eta hiru minutu dituzte, ez? Hori jakin behar da, pixka bat, bizitasuna kendu. Zure aldera ekarri, denbora pasa, horietanak golea barruan daude. Eta Xabi, Lezamara beste osteratxo bat eginez esan dezagun, Bilbao Athleticek aldeko izan duela penaltia, baina utxe egin dute Kuko Zigandaren mutilek, horrela beraz, bat eta bikoak jarraitzen du Lezama inguruan. Beraz, amarrekin penalti alde eta utxe egin du. Bat eta bi, Peñaspor irabazten, han ere luzapenetik oso gertu izango dira. Eta bai, Juanan, Ibarrak askotan erakutsi du, eolako partida emaitza estuetan, partidak irabazten jakin egin behar dela, eta... Hori ere garrantzitsua izaten da. Garrantzia handia duka, ez? Ibarre berriro ere, garaipen batekin, lotzen ditu garaipenak eta partidu honak eta puntuak berriro ere, dinamika honean sartzen da. Askotan joko hundirik gabe, ez? Athleticen aurka ikusi genuen etxean, eta okerren zegoen momentuan ba, partiduari buelta eman zion, ez? Eta iruditzen zait alde horretatik beraientzako ere konfiantza puntua dela, ez? Esaten dute, bueno, azkenean partidu hundirik egin gabe, kasu honetan gu ikusi ditugun biak, baina bietan 6 puntu lortzen ditugu, eta bueno, horrek ere taldearen ikuste konfiantza hundi bat eman behar diola, ez? Atzean ondo egoteak,
badukala goian beti gola iteko jendea, eta hori oso garrantzitsua da. Indartxu Unai Medina falta egin dio Bingenek, azkar atera du Unai Medinak, Eneko Rubio, Albertori eman dio. Azken minutuan sartu da partida jokozkanpo. Baloi horiek. Eta baloira, baloia euskalo nora joan den. La Cesarretik kanpo peintzat. Hogeta amabos segundu geratzen dira luzapeneko hirugarren minutua betetzeko. Horixe adierazi du epaileak eta hortxe bukatuko da partida. Eta ia esan azkenean du asko sufritu Eibarrek, pentsatzen genuen azken minutu hauetan kornerrak, faltak, erremateak, bigarren baloiak, area barruan, baina ez da horrelakorik gertatu, eh? Bez, normalean... Lasai xamar. Bai, beraieke alegindu dira pixkaak gehiago jokatzen, baloia luzeak ipintzea baino gehiago, hor ikusi dute oso saia izango dela, ondikinek jarraitzen dute bere jokoan, ikusten dute ondo dagoela hori, ez? Bete da hirugarrena, luzapeneko hirugarrena, azken erasoa izango da Barakaldorentzat, eta begira, kornerra, denbora agortu da, eta begira gaizka garita noa serre, hori esaten dio marrazainari, denbora agortu dela, hiru minutu eman ditu, hiru minutu horiek bete dira, eta kornerra Barakaldoren alde, azken aukera, etxeko talderentzat, baloia gora, errematea kanpora. Eta hortxe, amaitu da partida, garaipena, hiru puntuak, gaizka garitanoren Eibarrentzat, eta marka da Barakaldoren emaitzak ikustea, Juanan, denak aipatuko ditut, Barakaldo kutx, Alabesek bat, Real Unionek bat, Barakaldo kutx, Barakaldok bat, Teruelek kutx, Nojak bat, Barakaldok utx, eta Barakaldok utx, Eibarrek bat. Bost gol egon dira, orain arte Barakaldo jokatu dituen bost partiduetan, lau galdu eta bat irabazi du talde bizkaitarrak. Horrek garbi izaten du, ez, arazoa bera eta Josebari indion elkarrezketan esan du. Bagoian daukatela arazo handi bat, ez, atzean da ondo moldatzen dira, egia da. Partidoko gola hartu dute ia, partido bat ezik bestetan gola hartu dute, horrekin nahiko izan dute arerioak partidak irabazteko, baina hor garbi ikusten dara aukera gutxi izaten dute horre arerioak, baina zukir oso gutxi egiten duzu, ez, golak egiteko eta arazo handi baten dago zen. Eta, bueno, urtea hasi besterik ez da egin, lanean jarraitze bali madu iruzti zaite etorriko dira lagolak, eta garaipenak ere bai, nahiz eta ja bat badaukan, eta bueno, jarraitu inber lanean, dei barrentzako oso. No? Eta Joseba Urkiola protagonista batekin da, Aitor Fernandez atezainarekin, Joseba, lau gol jaso ditu, eta lau partida galdu ditu bere taldeak, eh? Alaxe da bai, Aitor Fernandezekin gaude Barakaldoko atezainarekin, bueno, gaurkoan ere gol batengatik, ematen du hau dela zuen patua batengatik galdu beharra, ezin garaipen eskuratu. Bai, egia aukera asko ez ditugula aukitzen, baina, bueno, uste dut ekipoa lan egiten dagoela eta lanakin balduko gara eta azkenean eukiko bokasinuak eta nik konbentzirutan nago ekipoa aurrera jungo dela. Abentura berri batean murgildua zara, aurtengoa zuretzako denboraldi garrantzitsua giltzarri etorkizun hurbilerako, zelan dabil, Aitor Fernandez Barakaldon. Ba, ondo, ez, partioan nahi jolazten eta hola, baina ondo, hori, baina hori ez da importantiena ontsa hemen gauz, importantiena aurrengo aztien irabaztia, eta dena mun bide. Entrenatzaileak esan digu hasieran, ba, bueno, aurrean daukala taldeak nolabait beltzpuntua, atzekaldea sendo dagoela, bide honean doa dena denez taldea. Ba, nik uste dut lehenengo gola sartzen danean besteanak helduko diela, ez? Izango dela purtso bat, hori, ba, lehenengo gola sartzia. Baina, bueno, ez hauz preocupatu arre batik, ez? Helduko die eta eskenien hiru puntua gai helduko die. Hala izan dadila eta zorte hon. Hau etxek ba, Aitor Fernandez Barakaldoko atezainaren hitzak. Eta orantxe izango duzu zure ondoan hortxe ikusten dugu gerturatzen, Eibarko kapitaina pozik izango da, dagoeneko goian kokatu delako Eibar. Alaxe da bai, pozik eta irriparretxoarekin daukagu Añibarro kapitaina. Bueno, ja 10 punturekin zaudete, hasiera, bueno, esan dezagun denetariko hasiera izanetulera, Tudelan ere galdu, etzen duten horrelakorik espero, bueno, Eibar berriro ere onbidean sartua da. Bai, hasiera ona, azkenan kanpoan ezgindu ni ez dugu aukin irabazite partidurik, eta bueno, gaur lehenengo garaipena ezin de kanpoan, eta bueno, konfiantza eta hartzeako ba, dinamika be ona daru, kopan be aurrera goaz, osak partidu gaur lehenengo zatia politein du.